Hamaika telebistako musika zuzenean telebista saioa, Durangoko liburu eta disko azokara etorri da. Disko berriak kaleratu dituzten musikariekin batu gara estandetan. Eta 2023 urtenek eman dituen disko ekoizpenen argazkia atera dugu. Hurrengo erreportajean, elkarrizketa guztiak ikusteko aukera izango duzue. Gaur, gurean, Durangoko azoka. Untza taldeko estanean gaude, Josunerekin, eta urte berezi hau bukatzen denean, azken hitzordu bat izango dugu, untza azkeneko aldiz, zuzenean ikusteko, emanaldi berezi batean, ez? Bai, hori da, otsaiak 3an dakagu Miribilan, eta baina prestatzen ari gera azkenengo ikituak egiten, kontzerturako azkenengo agurrori emateko dena prestu ukitzeko. 2023 urte berezi izan da, herri askotan despeditu zarete, hasieran talde txikia zinetenean egon zineten herriak, gero jende askorekin eman dituzue kontzertuak, itzule horoiek berezia izaten dira, ikusten ze garapen izan duen taldeak, ez? Bai, egia esan urte berezia izan da, oso politia izan da, baina nostalgikoa, ez? Azkenean agur esatea kostatzen dalako, eta baina aldi berean oso berezia, superrondo pasadeu, izan dira guretzat bereziak talde bezala, disfrutatu ditugu pila bat, eta bain desiatzen gabe azkenengo kontzerturako egia esan. Esan bezala, otsailak 3, azken kontzertua Bilbon, eta dagoeneko sarrera ia salgai. Egia esan, ia sarrera guztiak salduta daude, geratzen dira webean oso gutxi, eta jendeak eskatu zizkigun pistakoa gehiago, eta atera ditugu, geratzen dira hau 3 bakarrik, hau geratzen dira, nik uste gazatuko diala, nahi baituzue, bisibili eta etorri Durangora. Bulego taldearen estangan gaude, eta Bulego taldeak ere badu disko berria aurtengo azokarako, alde eta aurretik, aro berri baten hasiera, ez? Bai, aro berri baten hasiera, pixkat betiko kantuetatik beste kantu batzuetara pasatu geha, arriskatu egin geha, beste estilo batzuk eta beste erabateko kantu gehien. Tomas beti aipatu dugu, Bulego etengabeko garapenean, taldearen sorrera ere eman zuen zer esana, eta momentuz beti ausartiz gauza berriak egiten, eta hau olako beste kolpe bada, ez? Bai, guretzat oso berezia izaten nahi da, ez? Bulegon bizitzen nahi gana, ze hasieratik jendiek izugarrizko babesa eman digu, Durangoko azokan bereziki sentitza babes eta maketasun hori, eta honek izugarrizko indarra emategu aurra behire gauzek egiten zehitzeko, eta erroera hortan nahi momentuz, ez? Guk gauzek egiten jendi jasotzeitu, maketasune eta babesa emategu, eta, holaxe segida xela. Xabi Kafe Antzokian amaitu zen aurreko aroan, eta kursalen abiatuko zue abentura berria, ia sarrera guztia salduta, ez? Bai, egiz esan, oso momentu ederra izetzen Kafe Antzokikue, bi fetxak agortu zielako. Eta ben kontan, kursala eta deu, eta lehenengo nien olako zurrunbillo eder bat egon zan, ez genuna inok espero, pentsatze genuen, denbora eso tardako genula sarrerak saltzen, eta luze jungo zala, baina, ikustean ez, jendie goukin eta espektazio ze horrekin dago zuzenin ikusteo, guri asko postea jo horrek, eta hoxe martxoak 10, 2008ko martxoak 10, barrakauko dugu Donostiko kursalen. Ibilbedik ere disko berria ekarri du azokara, Goldea izena du, eta taldearen irupiluzeko 3. lana dela esan dezakegu, ez? Hori da, bai. Naiz eta pirilan argitaratu genuen, gainera gure lehenengo aldia da Durangon estan propio batekin, beraz hau du gure nobedadea. Disko berriak jarraitzen du aurreko bidea, baina goz berriak ere badira bertan, ez? Bai, esan daiteke, nik uste dut denbora pasala gure perimetroaren ertzez berdinak deskubritzen ditugula edo ertzoietan ibiltzen garela geroz eta gehiago jolasten. Orduan igual sumatu daiteke, batzuk sumatuko dute beste batzuk baina gehiago imaginatzen. Aipatu duzun bezala, gure perimetroak horrela ditu diozue, taldeak azken boladan, gaztetxe eta gune txikietatik zehar egiten ari den kontzertu bira, ze esperientzi, gauz izugarriak, ez? Oso ongi, nahiko genuke betirako olako tokietan egilegia esan. Batzutan, ematen dugu, por supuesto, baina izugarria da olako tokietan ze tratu jasotzen ari garen. Orain bakarrik kontzertu bat geratzen zaigu, Tolosan, Bonberenean, baina aurretik izan dagoen esperientzia izan da,
egunetik egun. Kompost taldeko Jonekin gauden, disko berria dute bereiek ere, GAP izena du, zer dago disko berri honetan? Ba, 7 kanta. Aurreko diskoan, baina epe laburragoan behintzat egindakoa, ez da gutxi gurean, neguan grabatu genuelako eta kantua sortzen ere 6 bat hilabete edo eman genituelako. Eta gure betiko gauzak definitu ezin dugun estilo bat, eta saiakera bat zerbait gehiago egiteko edo ez dakit. Saiatu behintzat egin gara, hortik aurrerakoa entzuleak esan beharko du. Talderen bigarren iraupen luzeko diskoa dela esan dezakegu, eta bide horretan ere nobedadeak badira disko berrian, ez? Bai, grabatu dugu lehenko leku berean, edo lagun berekin behintzat, Joseba Tanbirenekin, Kako Beltz Hit Factorian, eta nobedadeak, saiatu garela esan dagoa, beste soinu batzuk topatzen. Aurrekoan bluesetik gehiago jo genuena, hemen iluntxeagoa edo atera omen zaigu, kanpotik esan digutena, barrutik kosta egiten da badakizu hori asmatzea. Gustora gelditu gara bai, eta ez dakit, orain hemendik aurrerakoa, Ruperak esaten duen bezala, jendeak kantua bere egiten duenean ikusiko da. Esan bezala, Kompost taldeak disko berria dauka, GAP izena darama, eta hemen musika zuzeneako estandean eskuratu daiteke, eta imaginatzen dut ere Gasteizeko tabernetan ere, ez? Noski, ura gure lekua, eta Gasteizko Aldezaharreko tabernetan topatuko duzue nahi duzuen lekuetan. Edo bestela hementxe musika zuzeneanen, beste hainbat diskorekin batera. Oihu taldeak ere disko berria karatu du, musika bideko lehenengo diskoa dena, zer topatu dezakegu bertan? Egia esan, guk inspirazio bezala berri txarrak eta olako taldeak izan ditutu, gure bizitza osoan olako taldeak entzuten ibili galako, eta bat horrelako rock doinuak, nahiko kaineruak eta olakoak entzun algo ditu oihuren zea berrian. Non burutu zue grabaketa diskonena? Garate estudiosetan genuen, hando gainen, Kaki Arkarazorekin batera, egia esan kriston esperientzia izan zen, guretzako kriston aukera paregabea, berarekin denbora partekatzea eta ikastea berengatik, eta egia esan kriston esperientzia izan zen. Diskoa entzun dugu, esan dezun bezala, roka da nagusi, moldara ezberdineko kantuak badira bertan, nola taulatzen dezu zuzenean? Hori da, hendikan egiteke dakaguna, pixkanaka ari prestatzen gure nola egiteko showa edo ez dakit nola esan, erakustaldia. Baina, asmoa da kaina matia, taula gainean ere bai, publikoa bai pixkat, kaina hori somatzea publikoak ere bai, eta hori, gutxe bera hori. Bat bi taldeak ere disko berria du, Azken Deia izena darama, eta bertan punk rock kantak biltzen dira, ez orokorrean. Bai, gehien bat, punk rock, inglesez kantutxo bat, erderaz beste pare bat, eta euskeraz gainontzekoak. Arrasatetik, esan daiteke taldeak mantentzen duela Arrasateko punk histori hori, baina badu bestelako zertzela batzuk, ez? Badira kanta azkarragoak, melodia ere xente kantuetan, eta hitzak argi. Bai, nik uste dut, bai dala Arrasateko rollo hortan, baina, niri me recuerda apur bat Aume Gaiztuak, eta hola, edo hori gusten jat pentsati, abeintzat. Azken Deia jarri dizue izena diskoari, eta gurean desagertzen ari diren telefono kabina bat, ez? Hau da, Arrasateko arbolapeta leku emblematiko bat, eta hau da kabinia, eta inginotzan guk hau pintadia, holan plantilla batzukin, eta Azken Deia, bat bi, telefono, Azken Deia, urgentzia, problematika, apur bat, hori bilatu nahian, ez? Esa urgentzia. Akaleiaren estandean gauden, bere debuteko diskoa ekarri du aurten Durangoko azokara, zer topatu dezakegu bertan? Nire dizkan daude 10 kantu, eta hori, hainbat estilo ezberdinetakoak, dago popa, dago metala, danetikan dago, eta nahiko musika potentia energetikoa, eta hoxe, bai. Zan daiteke disko irikia dela beraz, ez? Musikalki, ordena zehatz batean etorri baino, zure alderdi ezberdinak topatu aldiren diskoa dela. Bai, azkenean nik lehenengo lan honetan gauza asko zeuden nahi dutak probatu, eta ez dakit etorkizun batian igual estiloa zehaztuko duten, baina nahi nion aukera eman nire buruai limiteik ez ipintzeko, eta nahi duen guzti hori probatzeko. Eta emaitza olakoa izan da. Zure egitasmoa bezala aurkeztu alda, baina lagunako banda bat dauzu ondoan, zuzenekotarako. Bai, nao nitaz gain, Ixak Arruti gitarretan, Andres Insua bajista bezala, baterian David Gorriti eta teklista bezala Aintza Martin. Olaturen estandean gauden,
Ander Zubillagarekin eta aurten ere nobedade pare bat azokarako. Lehenik eta behin zure musikabideko lehenengo diskoa bakarka proiektu honetan, ez? Bai, hoi da. Hau da nire lehenengo diskoa, beste disko askotan parte hartu izan dut, baina beti neukan burun gogoi ez, nire zerbait ateratzeko, eta azkenen inal izan dut eta oso gustora. Aipatu duzuzuk, ez? Urte asko musikari askoren ondoan, kantuak egiten, kantuak janzten, esan daiteken bezala, eta aurten mimoz egindako lehenengo disko bat, ez? Hori da, bai. Gaina, disko honetan adibidez dauzkata bestik, orain dela 8 urteko batzuk, beste batzuk, urtetan zehar konposatzen jo naizena, baino gorde inditutenak, horiek jaso ditut bilduma honetan, eta estilo ezberdinetako abestik entzun daitezke bertan, ze, denboran zehar ere aldatu dira nere gustok, eta, hor gordetzen dira denak. Hori lehenengo nobeda ezela, baina badago beste bigarren nobedade bat, hemen eskuartean dudan, Zubiak egitasmoa, zuere musika irakaslea zela aipatu didazu, eta ikasleekin zerobe diskoa garatzea baino. Hoxe egin dugu, Tolosako musika eskola, Isidro Larrañaga musika eskolan zuzendaria naiz, eta taldeko klasek emate ditu, eta bertan 3 talde osatu genitu, orain dela 5 urte edo, eta pixkanaka jungea ikasten, bai jotzen, bai konposatzen, eta bai guztia, eta nahi izan nun plasmatu, behiei estudio batera eraman, eta ikastea zer dan prozesu guztia ez, disko bat ateatzea eta bar, eta egia esan oso kontentu emaitzarekin, ez. Proiektu oso interesgarria iruditzen zait, eta behiantzako oso aberasgarria. Burutik taldeko Kapone eta Mikelekin gaude, disko txiki bat atera dute Durangoko azoko honetarako, 3 kantu bakardari izena arama, eta bertan aurten sarean zintzilikatutako kantu batzuk biltzen dira, eta espreski bakarrik formatu honetan entzun daiteke moldaketa bat. Hori da, ez? Diskoan aurkezten da. Bai, hori da, gutxi gora bera. Apustu egin dugu fisikoangatik EPEA den arren, EPEA da hori, diskamotza den arren, ze musika beste modu batera entzuten da fisikoa izan da. Eta ezakit gantxo bezala eta jende animatzeko gratu dugu hori bertsio berezi bat, abesti batena, agertzen dela abesti normala eta gero abestia akustikoan ere, nahiko berezia eta nahiko gutxuna. Berez, nahiko arazoak eduki ditugu, ze ez genekien nola moldatu justo azokara ekartzeko, digitalean geneuzkan 3 kantoiek, eta orduan ez genekien nola moldatu, azkenen EP bat ateatzea kanta gutxiekin hasiera baten ez genekien nolatea, gero sortu zen akustikokoa eta eraman genuen aurrea. Leiotikan taldeak ere estan propioa jarri du urte asko gor zigilupearen babesan egon zarete, orain autokoizpena hartu duzue bide, Txorimalo Records sortzen, eta disko berria, zer topatu dezakegu bertan? Topatu ditzakegu, nik uste dut Leiotikan garena estilo hori jorratzen jarraitzen dugu, baina pixko bat joan gara Gorka Urbitzuren produkzioarekin pixko bat eskaloi bat haratago, ez? Harmonia txuagoa, eta kantak ere igual dauzkate beste arnasteko modu bat ere bai, ez du hainbeste saturatzen, baina kaineroa da eta gure estiloari jarraitzen diogu horrekin, ez gure estiloarekin. Hori Apatxi, Gorkak aipatu du, alde batetik Gorka Urbizu, eta bestetik Zaztoa eta Gaztain Estudioak Einau Gaztainagarekin, ez? Norabide berri batentzako abia puntu importanteak, ez? Bai, hori zen, ez? Gorkak hori komentatu zigun, pixka bat atera behar genuela egoera konfort egoera horretatik, eta berehala eraman gintuen Gaztain Estudioetara, eta egia esan ere, Einautekin, lehenengo Gorka Urbizu eta Einau Gaztainagaren arteko elkarlana primerakoa izan da, konexioa berehalakoa, eta alrebez ere, hau da, Gorka gurekin, gu Einautekin primerakoa, eta egitan kriston esperientzia izan dela. Oso positiboa, eta gero askotan esan digute zer, 30 urte ondoren zer mugitzen zaituzte edo, eta esaten dugu, guretzako diskau izan da, lehenengo izan balizu da, kriston ilusioarekin ibili gara, lanetik atera, joan estudiora ratxaldez, baina izugarri disfrutatu eta ikasi dugu, izugarri ikasi dugu. Gainera taldeak azken garaian beste berrikuntza bat izan du, Mikel hemen alboan dakogu, bateri jole bezala ere aritzen dela, zuen betiko formazioarekin, eta bera ere azken boladan kontzertu batzuk ematen ere, esperientzi berri bat, talde mitiko batekin,
eta lehen aipatu dugu mikro itxian, ez? Txikitako amets bat, o txikitako idoloekin, konpartitzea gertokia, estudioa eta dena, ez? Bai, hori da, azkenean betidanik izan da Leiotik anitzako referente bat, eta ez referente bakarri baizik, eta nire egunerokotasunaren parte, beti entzun izen dutelako Leiotikan. Bai, Leiotikanek 30 urteia taula gainean, niko 30 hemen bizitzan, eta bueno, horretan hori da azkenean saiatzen ari garena lortzen, ez da, betiko freskotasun hori mantendu, titiren indarra eta titik Leiotikani betidanik eman dio bai abiadura, energia positibo hori balik eta gertuen eusten alegindu eta hori zuzenekoetan jendeari ematen digun guzti hori bueltatzen saiatu. Forbidden Colors estandean dagoen beste emaitza bat, beste disko berri bat, Xabier Zebere horien disko berria da, urte asko musika egitea ezberdinetan eta bera ere, bere izenpean disko berri batekin, zer topatu dezakegu bertan? Bueno, esan duzun bezala, nire lehenengo bakarkako diska, nahiko proiektu personala, musika lasaia, estetikoki nahiko lasaia, pause izen hau diskoak, eta pixka dorti dijoa, eta nahiko gauza berezia nik uste. Diskoa zuri izena argitaratu da, baina barnean bai kolaborazio eta musikari ezberdinekin lankidetzak, banda eder bat ere batu duzu zure inguruan, zeintzu daude? Bai, lehenik eta bai, disko honen aitzekian, Aitor Etxebarriakin landu dut diskoa, eta bera izan pixka tortik bultzatu duena proiektua, eta berarekin batera, ondira Iñar Sastre pianoan, Alos Kuarteteko nire lagunak, taldekideak, noski ezin zuten falta, bertan, eta gero baita ere Liam O'Malley izeneko kantari irlandar bat ere izan dut, diskoan, kantu bakarra dago, kantatua, eta berak gaeliko egin du. Ezpalak taldeak ere disko berria ekarri du azokara, lagunekin zuzenean izena darama eta entxegu lokalean grabatu izan da. Ezpalak taldearen kantuak beste moldera batean eta beste ahots batzuk laguntzaile, ez? Bai, orain dela 2 urte baserrian graba genuen, kolaborazio ezberdinekin eta aurten egin dugu lokalean, eta politia izan da jende ezberdinekin gure kantuak egitea eta azkenean bakoitza bere bidea ematea eta oso aberatza eta oso politia. Esaterako zein topatu dezakegu disko honetan? Azkenengo bertsioak izan dira Belakoko Kris eta Lore, adibidez Jurgi Julisekua, Tok Xabitok noski hemen alboan dakeuna. Rodeo. Gure lagun Rodeo. Eta holakoak eta aurrekoko diskoa Joseba Irazoki, Galder, Gorka, Mize, Joseba... Bai, asko, asko. Gana lagunak eta onak, guztua. Diskografia oparoa bildu du taldea azken urte hauetan, baina batez ere zuzeneko emanaldiak dira taldeari nortasuna eman diotenak, ez? Diskoak ondo daude, disko dira, baina zuzenean ez da egiten duten kantu hauek, ez? Bai, azkenean gure nahia, gu nahi deuna beti zuzenean jotzia, azkenean diskoa da pixkat horrea biderauta, zuzeneko eta biderauta. Bai, hori da, guri gustatzen zaiguna eta nahi gehiago gustatzen zaiguna, bai. Forbidden Colorsen estandean ere, nobedade ugari aurtengo azokan, horietako bat, Kelepo izenpean, Alejo Orbegozok, atera duen diskoa. Zure musikabidean, lehenengoa zuri izenean esan daiteke, hainbat musika proiektuetan ibili eta gero, zer topatu dezakegu bertan? Elektronika diska bada, azteko, bai musika danetikan bilatuko zue, bai erritmikoki potentia dian kantak, baita ere, hori base gabeko kantuak bai, ambientalak, eta izan da hori etxian azkan maketa batzuk lan gehiago emani joen, kaina gehiago emani joen, eta azkenian disko bastante kompletu galdu zei, da bastante guztua egia esan. Esan daiteke, eta irakurri duen hola, intentzio askori gabeko diskoat izan dela, ez? Etxean jolasten hasi eta azkenean vinilo ederrean argitaratu dena, ez? Bai, hori da, azkenean ez nakan intentzioikan proiektu bat ateatzeko ere ez, eta, inun kanta batzuk bildu nituen, da Aitorrek esan zein beri estudioa juteko, entzutean naizula, eta beak animauzin egia esan, bultzada horrekin, forma ematen hasi nintzen proiektu hau da nahi, eta, hementxe gaude. Tok taldeak ere disko berezi bat prestatu du aurtengo azokarako, kasete formatuan dator, eskerrik asko izena du, eta bertan ere lagunekin batu dira disko berri hau grabatzeko. Zer dago disko berri honetan? Pare bat abesti dauz, eta kolaborazioak egon dire, lehenengoa Jofegaz, 2000 izenagaz,
eta bigarren abestie Malakia segaz. Eta gero diseinua benaiak egin dugu, así que dana geratu atzean, así que de lujo. Eta argitaratua, kasete formatoan, ez, berezia? Ba, izo zer diferente aitarren, beti gauze barriak iten, oingo gana izan da, kasete bat. Te imaginatzen dut, ja zirriborro berriak ere egongo direla disko berri bat, o gauza berriak egiteko, ez? Ba, honek oin urten du, baina ja hurrengo aiten gauz. Así que ja hurrengoa disko luze bat segurantzean, eta ja bagabiz pentsaten abesti egiten eta tope. Así que, hori. Rodeo taldeak ere zenbait nobedade ekarri ditu Durangoako azokara, alde batetik, lehenengo bidiskoak pak batean bildu dituzte, eta bestetik, azkeneko bidiskoak ere batera erosi daitezke karpeta ederrean bilduta. Diskografia oparea biltzen ari zarete, azken emaitza hauek, vinilo bi, karpeta baten barnean. Bai, bi azkeneko bilan hauek beren ekintzakin ate ditugu, eta hori ba, azkenia zuk lehen epau bezala ba, bitzituzte Moira eta Ibriz aurreko urteko lan bikoitza, eta gure lehenengo bi lanak Rodeo eta Bil Mundiala. Bai. Taldea berriki, kontzertu bira burutu berri du Korea eta Japonian, ze esperientzia, Mikel? Bueno, esperientzia benetan betegarria, talde bezala, olako dano bate olako viaje bat itia, eta gaina kontzertu batzu jotzuk aukera egin, da azkenia 6 kontzertu, herrialde oso desberdin batzutan, da, bueno, han musika nola bizitzeuen da, roka nola bizitzeuen ikustia guretzako gizton eharra izan da, eta, bueno, gizton ondo pasa dugu, eta eharra oso esperientzi bikaina. Nikotienak ere disko berri atera du azokarako, 1000 kolore izena darama, eta talderen ibilbidean 3. lan luzea, ez? Hoi da, bai, kojo. Ba, gure 3. diskoa, 1000 kolore izenakin, eta, bueno, 7 abestiz osatuta dago, eta, bueno, beti bezala gure dinamika pixka mantenduz, errege estiloa, dancehall, erregetoi bate baita, eta, bueno, pixka gure dinamika mantentzen du disko. Disko bakoitzean nobedadeak eta bide berriak egon dira, esaterako honetan zer topatu dezakegu? Ba, honetan aurkitu dezakegu batez tematika oso ezberdinak lantzen ditula diskoak, abesti bakoitza mundu bat da, estilotan esan duen bezala, pixka gure erroioa mantendu dugu, erregea, dancehalla eta erregetoia, baina hoxe gero tematika aldetikan gauza ezberdina dauzka, gero kolaborazio berezik baita, Nuria Ordizitikan, gero Keifek baita gure taldekideak bi abestitan parte hartu du, eta Vanila Dionako emakume batek baita, gure lagun batek. Musika zuzenean, estandean topatu daitezken diskoen artean, errokaren diskoa topatu dezakegu. Manez, taldeko kidea hemen alboan dugu, eta ipatu, zer eskaintzen du erroka taldeak? Bueno, guk nahastu dugu elektronika eta folk, biolina akordoia eta soinu elektronikoak, eta hori aurkitu daiteke bi formatu desberdinetan, diskoan eta USB-an. Musikalki disko beroa dela esan dezakegu, aipatu dizu, hainbat musika estilok bat egiten dutela bertan, baina esan daiteke dantzarako bideratutako diskoa dela, ez? Bai, guretzako garrantzitsua zen jendeak dantza egitea batez ere, eta abesti alaiak sortzea, eta hortan saiatu gea. Golden Blend taldeak ere disko berri atera du, Bergaratik datorren banda da honakoa, eta Bonben Zaldunek izenpean argitaratu lehen lana. Zer topatu dezakegu bertan? Alaxe da, gure lehenengo lana da, eta lehenengo lana izan da, batu dugu, azkenengo urtetan sortzen jungan kantu guztiak, batzuk lasaitxuagoak, bestatu kaineroagoak, eta baita batzen da bena, taldekido guztion estilo desberdinak, ez? Azkenean bakoitza beste talde batzutatik dator baita, eta hor batu da pixkat diskontan guztion iritzia. Bai, nahiko estilo desberdinetako kantak grabatu ditugu, guztiak zarautzen grabauak, Mikel Kazalizen Fidelenea estudiotan, eta oso lan politxein dagoa, bai estilo desberdinak grabatzeko orduan, oso pozik gatuka, lan bukatu da. Bai, gure urrengo kontzertua izango da Bergarako gaztetxean, urtarriak 19 eta hortxe joko lehenengoa, eta gero hortik aurrera, ondiokan fikatu baioko, baina rondatxo bat ingo Euskal Herritxan ziar, bai. Bideanen estandean gaude, eta gure ondoan Mugan taldeko kideak, beraiek ere disko berria ekarri dute Durangoko azokara, zer topatu dezakegu bertan? Bueno, abesti berria lehenengo gauza ez, eta badago pixka bat, evoluzio bat, abestietan, eta beste soinu batzuk, beste ritmo batzuk agian ebai, eta nahi dunak probatu eta erostea, entzutea Spotifyen, kontzertuara etortzea eta deskubritu. Bai, azkenean hori, gu ez dugu gelditu, lanean jarraitu dugu, eta azken urtetako lanarekin atera genuen pasa den diska, eta azken urteko lanarekin beste hau. Grabatu dugu beran, Mik estudioan, Mikel Irezokirekin ekoiztuta,
eta oso pozik gaude emaitzarekin. Bai, bueno, jendeak komentatu digun bezala, bigarren diskan ikustea dela aurrerapen bat eta beste motako abesti batzuk, eta esan digutenaren arabera arrakasta pixka bat eduki du, baina bueno, da kasuela entzungai eta ikusteko gauza berriak ikusten dituzuen zuek ere. Hori importantea talde batean, ez? Garapen egotea, mantentza sustraia, baina beti berri bideen bila, ez? Bai, bueno, kanta hauekin bereziki bilatu duguna da pixkat hori, oso pozik egiten ginen lehenengo diskoarekin, baina bigarren honek ere eman digu bizitasun gehiago, ez gauza ezberdinak bilatuta, eta probatzen gauzak beldurrik gabe, zoriontsu gabe, esan, egindako lanarekin pozik, eta oso harro, oso pozik gaude. Bale, eskerrik asko, eta bidean topatzen gara. Eskerrik asko zuei. Braulio taldeak disko berriak eratu du, Rubenekin gaude, taldeko bateri jolea, zer topatu dezakegu Lurra Azpira itzuli diskonetan. Bueno, esazu bolun, hau Braulio geure bigarren lanara, eta 5 abestiko epe bata, 4 abesti geuriti, eta geroen jau taldin berzinoi basartu. Baina hoxe, 5 kantari, eta 25 minutuko rock martzianu topaleik amendizku, esango, zeo zena. Hori aipatu behar nizun, rock ordenadetan dator diskoa, baina rock oso zabala, anitza, eta koloretsua eta dantzagarria, zergetik ez. Bai, egiz izan, ez igual rockin oitzute nahiko kanta motzak etxea ero lan, eta izan gu Braulioaz bai saiatzen gabizkate ueltak emoten asuntuai, eta abesti bat bara motza, baina orokorrin 6 minutu inguruko, 6-7 minutu inguruko abestixak etxen dugu, normalen. Lider Nandorekin gaude hemen, liderren estandean, eta bi nobedadekin dator bera urtean. Alde batetik, bere egitasmoa aurkeztu zuen urte hasieran, eta bestetik, lider taldea ere, bira bukaeran da. Zer dakar belek? Bueno, espero dugu Laister disko bat atera alizatea, ari geralako abestiak sortzen eta ja ontzen, ja daude amaiera prozesu baten, ezin dut oraindik esan datarei, baina bai datorren urtean izango dela, eta nahiko goiz. Datorren urtean, goiz. Orduan, bixe gogotxu. Eta hemen, bi kamiseta hauek ditut, besterik ez. Ondo, bestetik, lider taldea ere, hainbat urte errepidean jotak ibili ondoren, atsedenaldi bat iragarri du, baina hori aurretik azken kontzertu bira bat, eta 2024an azken kontzertu bat Donostian, borobiltzekoen arteko ibilbidea, ez? Bai, hori da, 8 urteren ostean, etenaldi bat ingo deu, deskantzatzeko, burua beste gauza batzutan jartzeko, eta hoxe, hemen beti bezala diskoak saltzen, sarrera batzuk ere baditugu azken kontzertu hoienak, ze, izango da lehenbizikoa atortxun, abenduaren 16an, gero urtarrilaren 26an Gasteizen, hemen ditugu sarrerak, Otsailaren 15ean Bilbon, hemen ere sarrerak, eta azkena, esan dezun bezala, martxoaren 2an Donostin. Hoxe da, disfrutatu bide baten amaieraz, oetenaldiaz, eta bestearako indarra hartu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Etsaiak eroak taldeak disko berriak eratu du, Destroy the Silence izenara eta hemen gaude agurekin, taldeko bezaria, zer ekarriko du disko berriak? Kriston egurra, gure hasieran bezala, Kriston kaina entzogu, 10 kanta, eta erdiz euskeraz, erdiz jarderaz, da dira benetako jarkorea betikoa. Musikalki esan daiteke, mantentzen dura beraz, hasierako arima hori, gaur egungo soinuarekin. Egurra eta nahiko potente, gitxarra mailan da, gero bateriz jabe dana zuzenian grabata, eta supergustora geratu gara. Esan behar da, gara dugula hor Guadalajaran, ze gure gitzarriztia ondarrutarra atxuz, han bizidat handauko estudizua eta bertan grabatu. Eleante. Eta disko berriarekin batera, zuzeneko etorriko dira, edo nola dago? Hori da, berinen, azten gara gabonetan Baiekasen zuten dugu, eta gero Euskal Herrira gatoz martzoan, iparraldin behin birdu apirilean beste pare bat festi, eta jazten gara hemen martzan. Ez taldeak disko berriak eratu du, eta Unai Etenekorekin gaude, bereik esango dute, zer dagoen diskonen barnean? Bai, hau da gure bigarren diskoak, Atuzaldia izena dako, da bada disko igual zeratatzuago bat edo, bai batez be indau bideratu zen soinua izango dana edo bentsat oin badana edo. Zan daiteke agian proiektua sortu zala igual zure proiektu pertsonatik, baina banda formatu hartu gula gaur egun? Claro, hori da. Neu hasi nintzen bakarrik, da azkenan disko honetan izen da lehenengo biderra banda moduen indogunelan, da soinu hori topa dugune. Eneko diskoa kalean formatu ederren atera da, vinilo ederrean,
Eta imaginatzen dut asmoa dela zuzenean aurkeztea, ez? Hori da, bai, gaur joko dugu hemen ahotzenean, Durangoko azokan, gero datorren astean daukagu Gernika eta Santander, eta Bilbon 22an, abenduako 22an Bilbo Rocken, eta bai, eta badaude data gehiago, baina behiratu Instagramean edo. Bikabi taldeak ere disko berri atera du, bere musika bideko lehenengo diskoa. Zer dago diskonen barnean? Bueno, disko hau 6 abestiz osatuta dago, eta egia zan ez dugu bilatu historioa kontatzea disko honekin, no? Pixkat abestiak atea dian bezala atea dira, eta nik uste danak estilo antzekoko diala, baina batzuk animago, beste batzuk lasaiagoa dira, o instrumental gehiokin. Eta, basikamente, hoxe, 6 abestiz maitasun handiz neun lan bat, eta gauza gutxi gehiago. Hemen Durangoko azokaren itxaso zabal honetan, zuentzako aukera polita da ez, zuen lana argitara emateko, ez? Bai, azkenean oso eskaparate hona da, ez? Eta olako estan bateotia gu bezalako talde txiki jantzako, eta hori ezagunak ez gian talde jantzako, gure diskuak saltzeko, izena bentsat ikustarazteko, oso ondo dago. Oso ondo nahiz eta diskoik esaldu, bentsat jendeak ikustia, ez? Existitzea la taldea, eta hemen gaudela. Zat taldeak ere disko berria du, eta Imanolekin gaude, zer dago diskonen barnean? Diska honek ni uste dut batez ere jorratzen dituela 3 genero etiketak jartzearren batez ere mantentzen dela rockean, baina mugitzen batzuetan soinu esperimentalago batzuengatik, beste batzuetan jotzen gehiago punk rockera, eta beste batzuetan jorratzen pop estilo hori gehiago. Eta ni uste dut 3 estilo horietatik mugitzen dela diska, eta horietatik pasatzen egiten duela soinuaren ibilbidea. Imaginatzen dut, diskoa kalean zuzenekoa izango dela taldeen helburua, ez? Bai, oraintxe bertan, behintzat guk gogo asko egiten ditugu zuzenekoak, ze izan ere diskan nik jotzen ez nuen, eta orain zuzenekoetan badago extra hori, gitarra linea bat gehiago berria konposatu duguna. Orduan, komendatzen dizuegu etortzea zuzenekotara, ze izango da diskan entzungo duzuen esperientziaz berdin bat. Karma taldeko Miguel eta Antionekin gaude, lehen diskoa argitaratu dute, beraien musika bidean lehenengo emaitza, zer dakar disko berri honek? Zer dakar ordean da 5 kantuzko joka indartsua, eta 3 kotean egiten duguna, hor atera dugu duela 3-4 hilabete, eta hemen gira Durangon, bigarren egunaren dako. Zan daiteke taldea sorkuntza aldetik tope dagoela, 6 hilabete ipatu jazu taldea sortu zela, eta dagoenekoiak kalean dago lehenengo maitza, lehenengo kantuekin. Bai, hori da. Egia jaiteko zuzenezkotan ari gira 10 kantu emaiten, baina disko horretan 5 kantu agertzen dira, eta pixkanaka ari gira gure proiektua lantzen, eta beste kantu batzuk sortzen, eta badugu dinamika ona, mamia ona. Eskerrik asko biei eta jarraituko dugu talderen bidea, mila esker. Mosalek ere disko berria ekarri du Durangoko azokara, Nabar izena darama, musika bidean, bakarkako musika bide honetan, 3. emaitza. Bai, 3. lana, Nabar, deitzen da, eta bigarren diskoa izan bazan, apurbete pandemia garai horretatik, forzatuta nik bakarrik etzean eginiko lan bat, arrebetxe deitu zen. 3. hau, hasi zela sortzen pandemia horretik, orain retomatu dut eta bukatu dut kolaborazio pilo bategaz, lehenengo diskoan, antzeran, baina badeko bigarren diskotik ikasitakotik ere bai. Diskonetan, hainbat lankidetza eta lagun izan dituzu grabaketan, zeintzu daude diskonetan? Diskue zabaldu eta hemen begitzuko dut, baina ez aztuteko, hemen dauzen jarritzen zuen, anot, karo. Ainara Legardon, abotzetan, Aitor Etxabarriak indegu ekoizpena abesti batzuna, Anarigaz abesti bat sortzeko aukera izan dut, Miren Narbaizagaz abesti batzutan, asko beragaz bertigurot konteu, Josabele norbe bai, Jaion Ortiz da Garnikeko neska bat saxo joten dagoena oso ondo, Jatsuko Kein, bajuegaz, eta gero Antifailseko txufo eta lastra, eta Antifailseko bateria bai, egon da joten. Bonberenea ekintzak zigiluak ere, ezan propioa du Durangoko liburu eta disko azokan. Aurten nobedade batzuk karri ditu eta horrekin batera, urte hauetan guztietan osatutako katalogo oparoa. Eguzkin,
zein dira aurtengo nobedadeak Bonberenean? Bueno, aurten lau nobedadekin gatoz, lehenengoa beldurrez beste egitean Arimana, behaien 3. lana dala, ja. Gero Leporan zulotik dala beraien 2. disko luzea. Argazki bat belainoanen segurtasuneza dala bere lehen lana aurkezteuna. Eta gero daukeu Rodeon Moira eta Ibris, dala rekopilatorio bat azken bizedek atea ditunak, eta bueno, jake zentzu iguala zeukean, bat inditeu eta urtxe rekopilatorio baten atea ditu. Bai, ala, ja 20 urteoaz grabatuz, eta denetik dauzkau. Osa, daukau erroka, daukau pop, daukau denetik. Talde zarra diteu eta bai berrik etortzeian guztik, aldituzte diska grabatu edo denetik. Aurtengo bide utxeko disko nobedaden artean, Audience taldearen Bob Dylan berrikusia daukagu, eta hemen daukagu Gaizka taldeko kidea, zer batzen du disko honek? Bueno, Bob Dylanen abestiak diez, Xavier Paiak egin zeban 2021 urtean liburu bat, deitzen zana Bob Dylan 100 kantu, eta bueno, heldu zanean gure lokalera liburua ikusi gendunez bakarrik musikaren transkripzio edo itzulpen bat izana, baizik eta baita ere ritmika, metrika, erritmak mantentzen zituela, eta bueno, guretzat izan zen gozada bat. Lokalean hasi ginen, abesti batzuk tanteatzen, eta esan genduen, bueno, hau egin behar dugu, ezta? Gure bilbidean eduki dugu Bob Dylaneka zorlako harreman kurioso bat, Hurricane jo genduen aspaldi, 2010an azken arroken josuenean Bob Dylanek bera jornada hori edo irekitzeko aukera eduki genduen, eta bueno, horrelako zikloa izteko, hemen daukagu Bob Dylanen repertorioa, euskeraz, gure 10. diska da, eta bueno, batzutan emoten deu bertsinoan diskoak ez direla horren artistikoak eta gien ez diez, ezta? Edozein kasutan nik uste oso ausartak izan garela, zorrelako pausu bat emotea, eta Bob Dylanen repertorioagaz aurrez aurre jartzea eta euskeratzea, nik uste badekola arrisku puntu hori eta gu oso posi geratu gara diskoagaz, uste oso ondo entzuten dela osorik eta posi gauza maitzagaz. Modus Operandi taldeak ere disko berriak garatu du, disko betxia da, atzo eta gaur izena daramat, alde batetik talderen gaur egungo kantuak dira, eta bestetik atzera begiroko kantuen errepaso bat o errebizio bat Modus Operandiren zigilupean o Modus Operandiren estiloarekin. Iñaki hori da, ez, diskoak biltzen duena? Bai, hori da, hain zuzen ere, bi diska dira, batean atzoko islada da eta bestean gaurkoa. Atzokoan bertsioak daude, 5 bertsio, 5 kolaborazio berezirekin, eta gaurkoen atalean badaude gure abestiak, gure 5 abesti berri, eta bueno, nahiko lan polita eta potentea gelditu zaigulakoan gaude, eta bueno, harrera ona izaten ari da, eta gu pozik, bagenekien bertsio batzuk egin behar genituela, lehenengo bertsio izan zen Lastana latzenena, Aiora errenteriarekin egin genuena, kolaborazioan, eta hor izan zen apurtxo bat irizka honen hasiera, ez? Duela ja hilabete batzuk. Orduan erronka potentea zen, beste 4 bertsio bilatu behar genuelako, 2000-tik 2020ra hildako edo zendu diren taldeen bertsioak hain zuzen ere, nola bai jarraipena emateko ere betagarri taldeko 80-00 hori, baina oraingoan 2000-tik 2020ra, eta gero, bueno, nik uste dut atzoko diska horretan oso gaurkotua dagoela, zenbait soinu eta berritzeekin gatozelako, utzi dugu apurtxo bat eska eta metalak alde batean, eta bueno, ari gara elektronikarekin ere uztartzen, ahaztu gabe ere nondik gatozen, eta gaurko abestietan ere topatuko dugu eskaren bat, eta nolabait beste soinu batzuk. Oso anitza diska, oso bestelakoa, eta pozik gaude. Josu, zu arduratu zara, bateria jotzeaz gain, diskoaren produzioan, ekoizpena eta kantuen pixkaen moldaketan, hori izan da zure lana, lan potoloa, ez? Bai, bueno, ni esan zuen bezala bateriolez aparte taldeko ekoizlea naiz. Eta, bueno, diska egiteko orduan, alde batetik gure abestiak zeuden, eta gure abestiak, esan dezagun, lehenbiziko diskotik bigarrenera soinu aldaketa bat egon zen, bigarrenetik 3. ere nahi genuen aurrera joan, eta gero, diozun bezala, atzoko abestiak, esan dezagun denon buruan dauden abestiak dira, eta horiek gaurkotzea eta gaurko artistekin egitea baitare kolaboraketan, erronka potentea zen, azken finean denak ditugulako abesti horiek eta oso zaila delako duten formatik atera eta beste forma berri bat ematea, baina egia esan lotxarik gabe egin dugu eta hau nahita egin dugu punka trap bihurtuz,
roka, funk edo disko bihurtuz, eta pixka bat jendeak zer pentsatuko duen bilurrik gabe, baina aldi berean pertsonalki esaten dut morbo desente ematen didala jendearengan olako inkomodidade hori sortzea, ez? Batzuentzat batzuak oso pozik daude edo oso gustora hartu dituzte eta beste batzuk ez. Baina nik uste artearen gauza interesgarri bat hori dela, ez? Jendeak erreakzio desberdinak izatea eta esan ezagun nahita egindako zerbait da hori. Korrontzi taldeak lan berri ekarri Durangoko azokara, liburu formatoan dator eta bertan taldearen 20 urteak batzen dira, hemen gaude Agusekin taldeko kidea. Zer dago zehazki hor barnean? Kaixo denoi, hementxe daude bi CD eta liburua, 20 urteren errepasoa egiten dugu, 23 kantu sartu ditugu, 20 lehengo kantua, baina birmoldatuta, berriz grabatuta eta gonbidatuekin, eta 3 kantu berri. Guzti hori, 20. urte urrena ospatzeko, eta gainera liburuan ere sartu ditugu gure irudiak, gure kontzertu guztia, pilo bat informazio dago, eta guzti, hementxe, 20. 20 urteko musika bidean esan daiteke diskografia oparoa batu duzutela, eta era berean ez dakit milaka, baina ehunka kontzertu bai. Ehunka kontzertu bai, eske zenbatu ditugu, hau egiteko zenbatu ditugu, eta 12 disko dira, 900 kontzertu, eta 30 herrialde desberdinetan. Orduan lan neketxua izan da, bai kontzertuak eskaintzea, 20 urtetan 900 kontzertu eskaintzea badira batzuk, eta gainera kanpoan ibiltzea, Malasiara joatea, kontzertu bakarra iguala ez eskaintzeko, astebetean egon behar. Gauza neketxuak izaten dira, baina gustora egiten dugun lana, eta benetan posik, eta gaina azokara gatoz, proiektu honekin, benetan posik. Ederki, hemen Korrontzirean 20 urteko liburua, bertan bi CD, gaurko eta atzoko kantuak hemen bildurik. Watson disko berria kaleratu du, bakarka abiatutako musika bidearen 3. emaitza da, urte asko musika munduan egitasmoetan, orain zure izenpean, proiektu berri batekin, pertsonalagoa, eta histori bat kontatzen duena, ez? Bai, hasi naiz duela ez dakitzen bat urte, baina Bobiren historiatik, eta jendeak galdetu zian, Bobi norna, eta pentsatu dut segitzea, telenovela bat bezala, eta azkenengo diskoan denok gera Bobi, ari naiz beste atal bat gehitzen Bobiren historiari, eta Bobi esateko oain denok Bobi gera. Bobi ez dakatu bat, ez da sakur bat, ez da Bobi Sanz, ez da Bobi ez dakizein, fulanito, Bobi denok gara Bobi. Zu zara Bobi, ni ere, Bobi. Musikalki esan dezagu disko anitza dela, baira rockutxuko kantu batzu, folkan ere nabarmentzen zara, kantu melodikoak, zure ahotsa nagusi horre ez? Bai, eta disko hontan sartu ditut sintetizadoreak baita, maite dut oso soinu analgikoak eta sartu dut, eta eta Pascal Etxeparek grabatu du, nire diskoa, eta niretzat da, wow. Esan ezin egitasmoak disko berriak kaleratu du, erretratu bat izena darama, eta hemen daukagu Molaturen estandean. Zer dago disko berri honetan? Nik uste lehenengoak inalderatuta aldaketa bat kontzeptu aldetik ane bai, izan dela askoz espontaneagoa, eta bereziki jarri nahi zela igual gehiago kalera begira, eta ez daukala inbeste nire autobiografiatik esango nuke askoz kolektiboagoa dela, gai sozialak ere presentzia handiago hartu dutela, eta bereziki tituluak dion bezala erretratu bat egite hori ez, nire inguruan momentu honetan gertatzen ari zen horri erretratu bat egitearen saiakera gordetzen dela diskonen atzean. Esan dezakegu zure lehen diskoa biluztiagoa izan zala, igual zureagoa, eta honetan zure ondoan batu duzun bandaren presentziaren abarmenagoa da, ez? Bai hori da, kontzeptualetik ere bai diskoak asko dauka kolektibotik esango nuke, eta musikalki ere uste nabaritzen dela kantuetan, sorkuntza prozesuan, ekoizpenean, jaz nahi zela inbeste ni bakarrik, eta badagoela jendea hor, banda formatu hori horrek pixu bat hartu dola, eta musikalki ere kantuetan hori nabaritzen dela esango nuke. Holaxe hemen, esan ezin, erretratu bat. Eskerrik asko. Labazuk ere disko berri ekarri Durangoko liburu diskoa azokara, Lurraldeko Mantxi izena darama, eta 4 urte ondoren datorren diskoa da eunakoa, ez? Hori da. Gerra kaleratu genuen pandemia baino lehen, eta, ja bazen ordua kaleratzeko beste gauza bat, eta Lurraldeko Mantxe egin dugu.
kolaborazioak daude, eta, bueno, rapan ahaztu dugu kumbiakin, dantzalarekin, hainbat musika estiloekin, eta posik, egia esan da nahiko posik, bai? Ja, pentsatzen eban beste batez nuela egingo, zaten dezu, ja, pentsatzen nuen ja dena idatzita zegoela, baina ez, diska berriak kaleratu dugu. Lurraldeko Mantxe diskonetan, aipatzeko dira dauden kolaborazioak, mundu osoko o mundu ezberdinetako jendea batu duzu, Euskal Herriko musikaria, baina baita Palestinakoak eta beste hainbat lurraldetakoak ere, aipatu zein dauden diskonetan zurekin? Dago Dinamin, Palestinako tipa bat da, bera arabearrez rapeatzen dau, eta niretzako hori super garrantzitsua zen, Arian Apoyo, Errepublika Dominikatenatik, gero Fermin Muguruz ateratzen da, Naturaleza Suprema Kolombiatik, behaiek raperak dira, Euskal Herritik bebai Spinelliz, bermeotarrak dira eta euskara rapeatzen dutenak, Jazz Woman Valentziatik, Valentzianos rapeatzen duena, eta uste dut ez dudala ezer usten ez, listo, horrekin. Eta beste guztiak nire kantak dira. Nago oso pozik eta oso harro, badakit zein den nire lokua, Euskal Herrian emakume bat naiz rapa egiten, errezaz da, baina hemen gaude berriro martxan. Haizea Arrosa taldeak lehenengo diskoak eratu du, aurreko urtean ezakinutu genituen hainbat kantu, baina oraingoan disko oso batekin datoz, zer topatu ezakegoen barnean? Bueno, gure lehenengo diska ez dugu zore zer da, eta dauka protagonista argi bat, Baltzarana dela, barruan topatuko duzue, eta diskan zehar topatuko ditu estiloan hitzetako hainbat abesti, non Baltzaranak bere bizitzako bide bat egiten duen, eta kontzientzia desberdinetaz jabetzen den, eta arazoak gainditzen ditu, eta erreibindikazio batzuk egiten ditu, eta konturatuko zarete protagonista Baltzarana hori garela emakume guztiok, hori da gure diskako protagonista. Azalari begetuta ere disko koloretsua dela esan dezakegu, musikalki ere disko bizia da, ze koordenadetan dator? Bueno, niritzak esan dabe moduan, Haizea Arrosa taldean musika oso anitza da. Estilo, etorri jakusen moduan egin dugu zera bestiak, inongo pretensiñori bari joan gara, eta holan itzi dugu bebai, ez da, folk moduan etortzen bazan, folk moduan, flamenko pizkatxo bate badeko, pizkatxo badanetik. Eta, mimo handi zeindako abestia diez, musika oso zaindua, baina batez ere mesua eta letra ere garrantzi emona izan dut zegu. Eneritz, Haizea Arrosa talde berria da, baina atzetik bauzuen musika esperientzia, alere, hasi berrian ilusioarekin, ez? Hasi berria gara talde berri bezala, baina gu aspaldi elkarrekin ibilia gara, orain dela 20 urte bada taldean, gehienok, eta orduan erromeria egiten genuen, orain guztiz desberdina den zerbait, geurea den zerbait, bertsiorik ez dago, beraz, ilusioa badaukagu, batez ere hartzen ari garen feedbackagaitik, ez? Edozein adinetako jendeak oso ondo hartzen ditu abestiok, baita komunikabideetan, orduan posi gaude, bai. Marlik taldeak ere disko berria ekarri du Durangoko azoka honetara, Nigan zara izena darama, eta bertan zer topatu dezakegu? Gure azken kantak, azken vinilontarako inditegun kantak topatuko diteu, Nigan zara kantuetako bat da, beste 5 kantukin batea, eta vinilo formatuan oain gontan, orduan bat topatuko deu aurreko diskotako antzeko estilo bat, baina buelta bat eman da. Eta bainat, eta guzti hori, diseinu errean bilduta, lehenengo aldiz vinilo formatoan, eta gustora ikusten den portada eta diseinua, ez? Bai, zerbait berezia nahi genunin, eta Xabier Etxanizekin dugu diseinua, ideia batzuk eman genizkion, oso artista da bea eskuakin marrazten, eta uste dugula borobiltzen dula, pixkat gure ideia. Igual sekulako diskoi lasaina edo batea zaigu, eta teklatu hoienak, esan du bezala hoienan teklatuak ere puntu hori eman diote, eta nik usten dut igual representatzen dula pixkat hasierako ideia hori bai. Janus Lesterrek ere nobedeak ekarri ditu aurtengo azokarako, disko berri bat atera zu espreski data hauetarako, non bitxikeri batzuk eta kantu berri batzuk azaltzen diren, ez? Hori da, prestatu dugu Donostiako Daba aretoan grabatu dugun zuzeneko bat, abesti berri batekin gainera Joseba Irazoki bezalako artista tzar batekin kolaboratu dugu.
Eta, bueno, prestatu dugu zuzeneko bat, abesti berri batekin, baina baita, gure lehen diskako abesti batzuen moldaketekin, ez? Pixkat zuzenekora eraman ditugu, beste ikuspuntu bat eman diegu, eta hauxe da emaitza, ate birakariak. Bai, egia da, kriston urte ederra izan dela, zer tokatu zaigun denetik, ez? Kontzertu pila, aukera pila ere bai, eta horrekin oso eskertuta eta ilusionatuta horrekoan esan izun bezala, nik uste dut kriston sortea izaten ari garela, eta pixkat, nola gustatzen zaigun ez gelditzea, eta beti gauza berriak probatzen ibiltzea, pixkat intentzioa hau zen, ez? Gure diska ez gaitzaloak errapatu da, baina, emango diogu beste forma bat, beste ikuspuntu bat, beste aurpegi bat behar bada, eta epe hau prestatzea pentsatu genuen, hortarako. Garazi, diskoak disko dira, estudioko lana polita da, baina zuzenekoa hautza gainean, hor egiten du estanda taldeak, ez? Bai, hori da. Hor gozatzen dugu eta egia esan gogotsu gaude hortarako ere diska berri honekin. Egia esan guk primeran pasa dugu, uste sekulako uda izan da guretzat, asko gozatu dugu zentzu hortan, bai taldekideon artean elkar ezagutzen, musikalki ere bai, eta gero jende pila batekin egoteko aukera izan dugu, eta hori zoragarria izan da. Julen Alonso musikariarekin gaude hemen bere estandean, eta berak ere aurtengo Durangoko azokarako nobedade bat ekarri du, liburu formatuan dator, sugarretik izena darama, eta atera duen azkeneko artefaktua o emaitza da, ez? Hoixe, bai, zuk esan dezuna, kriston ilusionatuta nago, ze azkenen liburu hontan da rekopilatzen ditut nire aurreneko bidizken kantuak, izango da base bezala partitura liburu bat, gero baitare 3 kantu berri entzun ahal izango dira, QR bitartez, eta oso pozik egia esan da, eukitzen nahi dan harreragatik. Musika ibilbide luzea izan duzu, hala ere zure izenpean azken urtetan abiatutako bidea, ez bidizko, eta orain aurkezten ari garen liburua. Hori da, azkenen, banakan asmo hau egiteko, noizbait, zoain arte joan izan naiz, banaka partiturak egiten jendeantzako, eta esaten, egunen baten aterakoet liburua, partitura denekin, eta nahi duenak, hortxe dauka. Liburuak liburu, zuzenean aritzeko asmori bai, epere ertainean? Bai, datoren urtean jazteko asmoa dakat, kontzertuak ematen, eta oain hortako prestatzen ja hasianago. Ikuskizuna pixkat planteatzen, eta hori dana, eta kriston ilusioakin, egia esan da. Eskabidean taldeak disko berezi bat ekarri du, aurtengo Durangoko liburu eta disko azokara, zuzenean Iruñean bertan grabaturiko disko bat da, eta vinilo formatu ederen argitaratua. Hori da, oraingoz taldearen azkeneko emaitza. Bai, hori da. Grabatu genuen San Ferminetan, guretzako oso kontzertu berezia. Uztaiak 8an gainera izan da, genuen Germanekin baita ere omenaldia eta bar. Eta gure lehenengo LP, vinilo formatua, behintzat lan luze bat izan da. Oso pozik. Disko horretan, kontzertu horretan biltzen da, esan daiteke, taldearen musika bidea, ez? Batez ere igual azkeneko diskoak nabarmenki kantu gehiago azaltzen dira, baina zelako kantu batzuk ere topatu aldira zuzeneko bizi honetan, ez? Bai, agertzen dira azken finean guk gure zuzenekoetan jotzen ditugun abestiak, ero kolaborazioak daude, Burutikekin kolaboratu genuen, Kakirekin, nor gehiago etorri zen, Baizerakoak ere etorri ziren, eta azken finean, Antoniok esan duen modura, gure lehenbiziko LPA da, bikoitza da, eta azkenean guk ez ditugu horrelako biniloak ikusten zuzenekoak direnak, orduan, zer moduz doan hau. Gainera Iruñean zuzenean grabatua Gaztelu Plaza bezalako agertoki mitiko batean, ez? Bai, probestu genuen Germanek Fermin Balentzak egindako abestia eta guretzako berezia baita de, Germanekin gertatutakoa, gure gurasoak, zezen plazan zeudelako urte horretan eta txikitatik bizi izan dugu, omenaldietan egon gara eta guk uste du, entzulego gazte bat izan da, guk izan bargela, holtza gainera igotzen garela, guk izan bargela lehenengoak, hori, ez? Lehenengo... Urtz taldeak ere disko berria ekarri du Durangoko azokara, ibilbide luzeko taldea da Urtz taldea, aro ezberdinak izan ditu, baina azken aro honetan berriz ere potente, diskak argitaratzen, kontzertuak eskaintzen, eta esan bezala lan berri bat. Bai, lan berria, eta berezitasun bat badu diska honez, grabatu izan da Daniren estudiotan, hor Sestaon, eta Antxaialekuan bertan hor estudioa daukagu, eta pixkanaka landu dugun lana izan da, eta hastia izan dugu
forgak egiteko, esperimentatzeko, eta oso pozik azkeneko emaitzarekin, eta bueno, hor nahastu dira pixka bat taldearen inertzia, atzetik zetorren historio guzti hori, eta kasu honetan da niren gaztetasuna, eta hor egon dira belaunaldi desberdinen lotura polit bat, eta hola zen pozik, ondo. Bera, Xabi, esan daiteke, mantentzen dula urtz taldearen espiritua, betiko urtz da hor dago, baino azken garaiko urtz ere taldekide berriekin, musika sortzeko beste modu batzuekin, baino ilusio potente batekin, o behintzat ilusio askoekin, ez? Bai, ilusio handia. Azkenean, konposatze prozesu hori niretzako niri pertsonalki asko betetzen dit horrek. Eta kasu honetan izan da beste modu batean, ez? Baina partaide bakoitzak eman dio taldeari berak bakoitzak duen onena hori, eta horrela izan da, bai. Intzak ere disko berria ekarri du Durangoko azokonetara, esan daiteke musikalki pop giroak nabarmentzen dira diskoan, beste gauza asko ere badira bertan, eta esan daiteke hau dara zure aurkezpen txartela, ez? Bai, alaxe da, eta aurkezpen txartela izateaz gai, badare, bai, pixkan nire barruko osnarketak eta erakusteko lan bat. Bai, azken 3 urtetako lanak daude, lehenuotikan eskan lanak atera nitulako lehenengo epen, ihundu aurretiken, izan zela pixka kantu bilduma bat, eta ja hori atea berritan hasi nitza lan hontan lanen, eta pixkat kontzeptualizazio honei buelta emanaz. Eta bitartean imaginatzen du, sarean eta plataforma digitaletan entzun ahalko ala disko hau, ez? Hori da, plataforma gaur egungo guztitan dago, Spotify, YouTube, Instagramen nahiko aktibo ibiltzen naiz. Beraz, gaur erosteko aukera ez duenak, badu behintzat online entzuteko aukera. Andoni Oiokiekin nago hemen bere estandean, aurten lehenengo aldiz Durangoko azokan, eta Bekater izeneko diskoa esku artean, ez? Bai, hoxe, lehendabiziko aldia Durangoko azokan, lehendabiziko aldia disko bandin neuk egiten dudana. Lagun baten produzioan, Garitasen produzioan laguntza izan dut, baina autoeka izia. Hemen topadatxekena dire 7 bekatuak, eta gero intron bat eta outroren bat, baina 7 bekatuak eta bekatu bakoitza da musika estilo ezberdin bat. Dagokionaren arabera, adibidez lizunkeria, reggaetoi bat da, kainakai parte hartzen du, eta kolaborazio ezberdinak ere edukitut. Eta nik usteneko lan polita agertu dela, eta ea jendeari gustatzen zaion. Hemen, guzti hori, Bekatari izeneko diskoan, Andoni Oiokiegiren debuteko diskoan. Fruta jan behar da. Hamak esaten duen fruta jan behar da.